honetan diraken delta potentziala, baina energia ba, positiboa denean, partikula energia positiboa denean, beraz, hementxe daukagu energia potentzialaren irudia, diraken delta negatiboa duguna, eta energia positiboa den kasua aztertuko dugu. Beraz, hemen daukagun egoerak eslotuak izango dira, eta horretarako egin behar duguna da hementxe daukagun denbora independentea den Schrödingeren ekuazioa aztertu behar dugu. Hamiltonen autofuntzioak eta autobalioak ateratzeko. Ba, aurrekoan egin genuen bezala egingo duguna izango da bat da eskerreko zonaldean eta eskubiko zonaldean aztertuko dugu, hortxe daukagun ekuazioan energia potentzialik ez dago, eta hori dela eta orduan geratzen zaigun uin funtzioen adierazpenak badakigu zeintzuk diren, ez? Eta zuzenean, horiek izango dira, ba, aztertuko ditugunak, eta x berdin zeroan jarraitasuna aplikatuko dugu, ba, ateratzeko baldintza batzuk. Bueno, ba, bat zonaldean daukagun uin funtzioa, psi bat dituko dugu, kasu honetan egoerak eslotuak direnez eta aztertzen badugu ekuazioa, geratzen zaizkigun esponentzialak dira irudikariak, beraz a ber i kx gehi b eber minus i kx. Non k hori energiarekin erlazionatuta dagoen bme zati h barra, kontuan izan, kasu honetan bai energia positiboa da. Eta urrengo zonaldean daukagu ba, psi bi eskubialdean psi bi dugu eta hortxe daukagu c eber i kx gehi d eber minus i kx. Oso ondo, hemen ere daukagu lau konstante eta egoera eslotuak aztertzerakoan gertatzen zaigun bezala, gero hemen ba, hemen ez daukagu mugalde baldintza da uin funtzioa ez du esplotatzen, beraz horrek ez du mugatzen dauzkagun konstanteak. Gero bai, jarraitasuna aplikatzerakoan, uin funtzioa jarraitua dela aplikatu dezakegu, baina lehenengo deribatua ez, ze bigarren deribatua diraken deltaren proportziona dalako. Baina hortik bai beste ondorioa aterako dugula, hau da, hau integratuz, uin funtzioaren lehenengo deribatua bete behar duen erlazio bat aterako dugu. Beraz, bi jarraitasun edo ez jarraitasun, beraz, jarraitasun baldintza bat eta ez jarraitasun beste baldintza bat aterako dugu, beraz bi baldintzak. Lau konstante, zehaztu gabeko konstanteak ditugu. Beraz azken finean, bi konstante beste biren funtzioen izango ditugu. Orduan aurrekoetan egiten genuen bezala eta gauzak aztertzeko, hobeto eta islapen eta transmisio koefizienteak aztertzeko, orduan, ba, egingo duguna izango da, suposatuko dugu partikula eskerretik datorrela. Orduan, eskerretik badator, horrek suposatzen du, hementxe dagoen eskubialdean eskerrantzako fluxurik egotea zentzurik ez duela, eta hori dela eta orduan D0 egingo du. Baina hori ez da, hori da guk jarritako muga baldintza bat aztertzeko eskerretik datozen partikulak no, dagokien uin funtzioak nolakoak diren. Ez derrigorrez D hori 0 izan behar dela. Eskerretik badator bakarrik bai. Bestela orokorrean eskubitik badator ez. Bai. Orduan, hori izan da, ez daukagu ekarpen hause, eta orduan, oraintxe ingo duguna izango da, ba, jarraitasunarekin lotutako baldintza aplikatuko dugu. Orduan, jarraitasuna, kasu honetan jarraitasun baldintza bat bakarra dugu, ze uin funtzioa da jarraia izango dana x0an, eta hori da jarri behar dugun baldintza, eta hortik zuzenean ateratzen dugun erlazioa ordezkatzerakoan da a gehi b zeren berdina izan behar dala. Eta gero bestaldetik uin funtzio ez jarraitasuna, ez jarraitasunarekin lotutako baldintza bat beste bat izango dugu. Uin funtzioan lehenengo deribatuaren ez jarraitasunarekin lotutakoa. Aurrekotan egin dugun bezala, egingo duguna izango da hementxe dagoen Schrödingeren ekuazioa integratuko dugu ekuazio hau. Eta hortik aterako dugu
ba beste koefizienterekin lotutako beste baldintza bat. Ba, orduan, hori egiten badugu, hartuko dugu hori bai gero limitea, epsilon 0-rantz, minus h barrakarratu, hasiko gara integrala egiten, integrala minus epsilon, epsilon tartean, funtzioaren bigarren derivatua, diferentzial x, minus alfa, minus epsilon, epsilon tartean, diraken delta bider uin funtzioa diferentzial x, eta gero azkenik daukagu azkeneko ekarpena, minus epsilon, epsilon tartean, energia, psi, diferentzial x. Osondo, orduan jarraitzen dugu, limitea epsilon 0-rantz, eta orduan, ba, hasiko gara honen, hementxe daukagun, honen integrala da uin funtzioen derivatua eta ebaluatua bai epsilon eta minus epsilon tartea. Orduan, daukagu uin funtzioen derivatua ebaluatuta epsilon tartean, eta kala epsilon tartean epsilon puntuan ebaluatuta badago, horrek esan edu, eskuineko uin funtzioen adierazpena hartu behar dugula. Oda, psi, bi. Minus, uin funtzioa, den x-eko derivatua, hau minus epsilon puntuan, hau da, eskerreko puntuan, eta hortxe daukagu psi bat. Honen integrala, berriro, 0 puntua tarte honen barruan dagoenez, bada uin funtzioa 0 puntuan ebalatuta, eta hemen ere antzeko gauza. Azken finean hau 0 izango da, ze hau hemen infinitorik ez dugulako, horrelakorik, beraz daukagun integrazio tartea, ba, 0-an zera mongo dugunez, ba, azkenean hau ze 0-an, 0-ren berdin izango da, baina integrazio tartea horren estua izan da, ba, hartu dezakegu ondorengo hurbilketa, da e hori kanporatera dezakegu, eta minus epsilon eta epsilon tartean uin funtzioak duen balioa, ba, 0 puntukoa hartuko dugu, eta hori dela eta ba, jar dezakegu hau dela e berdin psi 0 puntuan bider bi epsilon. A ber, ba. Orduan, ba, orain egin behar duguna da, uin funtzioen derivatuak egin behar ditugu, eta mentxe ordezkatuko dugu daukagunarekin. Eta ja, zuzenean, egingo dugu, ja, ateratzen zaigunaren epsilon 0-ko limitea egingo dugu, orduan dauko minus h barrakaratu zati bi m, orduan egin behar dugu uin funtzioaren bigarren derivatua, eta ordezkatu epsilon, ja, ba, x0an, bai? Zer, ja, limitea, epsilon 0-ko limitea hartuko dugu. Bueno, hori egiten badugu, atran zeguna da ik bider c. Minus. Bueno, emetik gauza bera egiten badugu, atran zeguna da ik a minus derivatuak egiterakoan ikak agertzen zaizkigu, minus ikb esponentzial negatibo dalako. Hau dugu karpen bat, eta gero daukagu minus alfa zi 0, ba, c hartuko dugu. Berdin 0. Osondo, orduan hementxe daukaguna, ba, bermoldatzen badugu minus h barra karratu minus i h barra karratu kasati bi m dugu koefiziente bezala, eta daukagu biderkatzen c minus a gehi b minus alfa bider c da berdin 0. Bueno, jarraitzen dugu honekin. Hemen kontutan hartuko dugu goian ateratako adierazpena non C hori ba A gehi beren berdina izan behar duen, eta hori horrekin ordezkatzen badugu, hemen txea dukaguna da minus I H barra karratu K zati bi M, ordezkatuko dugu C hori A gehi B berdina dala, beraz daukagu bi B, eta hori da berdin, hau bestaldera pasatuko dugu alfa A gehi B. Orduan, meko B ekarpena bestaldera pasatzen badugu, orduan daukagu minus I
H barra karratu bm, bueno, bm eta bi horrekin simplifikatzen dira, beraz, zati m, temekua argi hauze idugu, b minus alfa b da berdin alfa a. Bueno, eta ja emetik atera dezakegu, adala minus bat, minus i h barra karratu k zati m alfa, bider b. Hau da daukagun a eta beren arteko erlazioa. Beraz, ja, era honetan, ja badaukagu, ja jarri dezakegu nolakoa den daukagune uin funtzioa. Uin funtzioa duen adierazpena, da alde batetik, da, orokorrean jarriko dugu, a, eber ikx gehi b, eber minus ikx, beraz ostilakorra, x negatiboan, eta c, hau da a gehi b, jarraitasuna aplikatuz, eber ikx, x alde positiboan. Eta a eta b arteko erlazioa, hau den. Bueno, eta berriro, besteetan bezala, erlazio horiek interesanteak izango dira, balako islapen, koefizienteak eta transmisio koefizienteak aztertzeko. Partikula askerekin gertatzen zaigun bezala, dana gertatzen zaigu koefiziente baten funtzioan, hori ezin dugu normalizatu uin funtzioa, ze oszilazioak infinitorantz edo eta minus infinitorantz doazelako, ez? Baina hori baita gertatzen zaigu partikula askearekin.